400 metro karratu bi liburutegi berrientzako, bata ume eta gazteen gune bat antolatzeko eta beste bat nagusientzako, inbertsio potente bat, ia 7.000 eurotako inbertsio bat, eta azken batean badaukagu ja zabalik Romoko gune honetan, kiroldegiren alboan dagoen gune honetan, bi liburutegi edo biblioteka berri, ezta. Egia da, bi liburutegi hauek nolabait trantzizio helburua daukatela, ze azken batean gure helburua da Romo kulturetxea eraikitzea eta bertan edukiko dugu Getxoko liburutegi edo bibliotekarik handiena, baina nik uste trantzizio horretarako oso ekipamento modernoak, erosoak eta potenteak direla. Oso ondo hornitutak eta badaudelia zabalik guztiok osatzeko eta erabiltzeko, ezta. Eta azken batean, nik kokatuko nuke berriz, ekimena eta ekipamentu hau Getxoko modernizazio prozesu horretan. Transiziozkoa baldin badan, ikustu dut oso baldintza onak ditula, eta azken batean ez galdu aurrean daukagun bidea. Kulturetxe berri hori eraikiko dugu Romon, Getxoko kulturetxe nagusiena. Aretan edukiko dugu enpresentzako zerbitzu gune oso potente bat, Aretako antzinako merkatu horretan, eta horretan edukiko dugu gure antzoki potentea, ezta. Horretan ari gara lan egiten, azken batean Getxoko etorkizuna aurrengo 100 urterako Getxo eraikitzeko bide horretan, ezta. Hortan gaude, eta ez gaude hitz egiten etorkizuneko proiektuei buruz, ja martxan dauden proiektuei buruz baizik, eta hori ere azpimarratu behar da.